Donostia, 1983. Urteak drogarik gabe eta berriro kaleatan agertzen ari da. Trafikanteek politikoak erosi eta beraien drogaren imperioa ezartzen ari dira. Honek gure gizartearen erorketa ekarriko luke. Baina, etorkizunetik gauzak aldatzeko bi polizia etorri dira, eta hauek gaizkileak harrapatzeko asmoz datoz. Egunon, portuan nitxok dagoeneko. Bai, dena prest dago hemendik. 15 minutu barru, pantalanean egingo dugu elkartrukea ados. Agur. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace these lyrical douches in your bushes. Who rock grooves and make moves with all the mommies. The back of the club, sipping Moet is where you find me. The back of the club, macking holes, my crew's behind me. Mad question asking, passing, music lasting. But I just can't quit because one of these homies Biggie got to creep with, sleep with, keep the ep a secret. Why not? Why blow up my spot? Cause we both got hot. Now check it, I got more Mac than Craig and in the bed. Ekarri dizut nahi zenuena, ja dena dago hemen. Ba, hemen daukat zure dirua, kontatu aderne batzuk. Dena dago. Dena dagoela dirudi. Hemen daukazu zerea. Ikusi nahi badezu eta probatu. Ze arraio gertatzen ari da hor? Agur, Álvaro. Aurrera ederto. Zaindu, bale, itzaingo dugu. Bale, Agur. Hau zen zer eukasuna ez? Zer eukan nirea? Zer eukasun gainean? Zer da? Iritsi da ordua. Zer ordu? Gaizkiak harrapatzeko ordua. Gero! Non dago nire laguna? Zure laguna...
zuen zure laguna. Nik ez dakat lagunik. Esateko! Esako! Ez dakat lagunik. Non dago zure laguna? Ez dakat lagunik. Ez! Jarri belamikot, gora! Tiren dugu. Lasai, sasikume alakoa.
todas especiales. Enseña los tobillos. Está así de verdad, ¿eh?